Elezarrak dionez, 8. mendearen hasieran, Teodosio Goñiko zalduna Konstantza Butroikoarekin ezkondu, eta mendigaineko Goñerriaranean zegoen gaztelura bizitzera joan ziren. Baina ezkonduta handi gutxira, Teodosio, Naparrok menderatu nahi zuten godoen aurka borrokan egitera joan behar izan zuen, eta Konstantza bakarrik geratu zen gazteluan. Borrokan egin eta gero, Teodosio pozarren zetorren, gustora, gudu guztietatik garaile atera zelako. Baina errekabidean, gizon bitxi batek, kondairak dioenez, diaburua bera omen zen basaja moxorrotua. Gizonark esan zion, Konstantzak iruzur egiten ziola. Traizioa egin ziola etxeko morroiarekin. Teodosio gura entzunterakoan, amorruok janda, zaldia lau azka bizian jarri, eta gaztelurantza abiatu zen. Gaztelura heldu zenean gau iluna zen. Arrapaladan igo zituen eskilarak, eta atea zabaldu, eta tximiniko argiari esker, ohean etzanda 2 pertsona bereizi zituen, alaba, bitan pentsatu gabe, ezpata zerrotik atera, eta alderik alde eginez, lepoa moztu zien. Atera zen logelatik, izerditan, eta mendekuak ematen duen arrokeri puntu batekin, indar faltsu batekin. Eta ze gertatuko? Eta tupustean Konstantzarekin topatu zela, zalapartarekin esnatu egin bai zen. Eta Teodosioi harri eta zur geratu zen etzekien zer esan. Eta Konstantzak muxukatu zuen, senarra poz bat txoratzen. Eta gero, Teodosiok esan zion, baina nor dago hor. Eta orduan, Konstantzak esan zion, zure gurasoak etorri dira, eta nik gure logela utzi diet etxeko beroena delako. Esaten dutenez, Teodosiok eman zuen oihua Naparro guztien entzuna bentzan, eta gero, Iruñara joan zen, Gotzaiari egindakoa aitortzera. Eta honek izututa, Erromara bidali zuen. Eta Erromesean joan zen, Teodosio, eta han Atesantuak ezarri zion zigorra izan zen, katelodi eta astun bat gerrian jarri beharko zuela, eta Aralarrean alderrai bizi, ariketa katea bere kaxa apurtu artean. Esaten dutenez, Teodosio apaltasun osoz onartu zuen ezarritako zigorra, eta halaxe berriz ere Aralarrera itzuli zen. Zazpi bat urte bazera matzan, Aralarren alderrai, eta Teodosio oso ahultzegoen katea aldiz berria. Lehenengo egunean bezala, bai. Baina garai hartan izan zen, halako batean zaratotx bat entzun zuen. Eta hasieran ez zuen bereiztu, baina bigarren aldiz ere entzun zuen. Eta orduan, gogora ekarri zuen, Aralarreko leizezuloan, bazela herensuge bat, eta loaldi luzeak egiten zituela, baina esnatzen zenean goxe izaten zen, eta orduan, han inguruko biztanleen artean, eta baserritarren artean izugarrizko txikizioak egiten zituen. Horrekatik, urtero han inguruko Larraulgo baiarako biztanleek egiten zuten persona bat sakrifikatu, eta ofrenda modura, herensugeari eskaintzen zioten beste guztiak pakean uzteko. Eta hura, gogoratzen ari zela,
berriz ere zarata hotxura entzun zuen. Eta Teodosiok ez zuen dudarik izan, bazekien erensugia zela eta esnatua zela, eta alaba osin baten ingurura babes bila abiatu zen. Eta zeinekin aurkituko? Eta larraungo gizajoarekin antxe zegoen nehar baten erensugeak noiz jango zain. Eta orduan Teodosiok bialduzun etxea eta beha gehatu zen. Alabintzet, gizajoaren bizitza salbatzen zen. Eta ez zuen gehiagi itxaron, zehandi gutxira, erensugea, erraldoia ikaragarria aurrean agertu zitzaion, eta hura ikusita Teodosio belaunikatu egintzen. Eta gero besoak olaxe goratu zituen, eta San Miguel Goiaingeruari laguntza eskatu zion. Eta zeruan entzun egin zuten. Ze jainkoak esan zion, Miguel, lurrean deika dituk. Eta orduan, San Miguel Goiaingeruak esan zion, ni bakarrik enijek. Eta ala izan zen, nolatan, San Miguel Goiaingerua jainkoa buru gainean zuela lurrera, jetxi zen zalaparta bat sortu izugarria, eta erensugiarekin borrokan egin zuen, ariketa, akatu zuen arte. Eta piztia lurrera erori zenean, zerraldo lurrera erori zenean, momentu hortantxe, bertantxe, Teodosioren kateak apurtu egin ziren eta lurrera erori. Eta esaten dutenez, pozak ematen duenez, eta askatasunak ematen duen indarrari esker, aiatu San Teodosio gaztelura. Eta gaztelura sartu aurretik, gurasoak gogora ekarri zituen. Eta gero sartu zenean, antxe zegoen Konstantza, 7 urte eta gero oraindik zain zegoena, eta besarkatu ziren, eta elkarrekin negar egin zuten, gau hartan ez zuten hitzik egin. Isiltasunean, hile egin, bizarra egin, garbitu, eta gero supaztertxokon, gulaxe mokautxo bat egin, eta gero bai, isiltasunean murgilduta, eskuak eskuetan, begiak begietan, eta gorputza gorputzean amodio egin zuten. Eta jekizirenean, esaten dutenez, hainbesterainokoa zen sentitzen zuten poza eta eskerrona, San Miguelin Excelsi santutegia ereitzeko agindu eman zutela. Hala ba, gaur egun, Aralarra joten bazarete, sartu santutegian, eta antxe hormetako batean, antxe aurkituko duzue erensugearen zuloa eta burua. Sartuz gero erensugearen horroa entzungo duzue, eta bestetak horma batean, antxe daude Teodosioren kateak zintzilikaturik. Taiekin 3 itzuli eginez gero, buruko minak eta aginetako minak etorri bezala, joaten dira. Konfiantza, kontua. Bueno, atxaldeon, guztioi, hemen txasiko dugu, ipuin kontaketa hau, dala ipuin bidaia bat bezalaxe, eta bidaia guztia bezalaxe, jaioterritik hasika. Eta horrekatik, Euskal Kondaira zarra hau, aukeratu dugu, bidaiari hasiera emateko. Dena den, hemendik aurreako ipuiak, Clarisa Pinkola Estesek idatzetako liburu batetik aukeratu ditugu, 8ekin korrika dabiltzan emakumeak liburutik. Eta hemendik aurrea, aukeratu ditugun ipuiak, ez dira burukin entzutekoak. Hemendik aurreko ipuinak dira, harimako belarri egin entzuteko ipuiak. Hemendik aurreako ipuiak dira, entzun eta utzi eber zer esaten diguten. Berak, Clarisa Pinkola Estesek esaten donez, alaxo esaten du, emakume ororen barrenean, bada basati bat, emakume basati bat, kreatibitatez eta instintoz eta gidatzen dana, ez? Eta intuizioz. Sorgin hori, danok barruan daramagun sorgin hori. Eta horrekin kontaktuan egoteko gonbitea egiten du. Eta horretarako oso garrantzitsua da,
bai gorputzarekin eta bai arimarekin kontaktuan egotea. Hala ba, hemendik aurrea salto handi bat egin behar dugu, eta jungo gea Tarahumarako basamortura, hor Mexiko eta Ameriketako muga hartara. Eta antxe, irudikatu atxozar bat, holaxe txikia, pertsenta moztaka, iletxua, karritzeik endonat zaio jendearekin izaila gustatzen batez, bakarrik ibiltzea gustatzen zaio, eta batez ere ezurra biltzea, eta hortxe biltzen da basamortuko ezur bila eta pila eta pila eta bila arranoarenak, sugearenak, berari batez ere otxoarenak gustatzen zaizkio, eta horregatik otxemea deitzen dute. Eta otxoaren ezurrak biltzeko edo zerraiteko gauza da, baita arrastaka ibiltzeko ere. Gero, otxoaren ezur guztiak lortu dituenean, eskeletoa osatu egiten du. Eta sua pizten du, eta kantuan hasten da. Otxoaren ezurrak haragiz estaltzen joaten dira, eta gero hilez, otxoak arnaz hartzen du. Begiak zabaltzen ditu eta isatxa mugitzen duen momentuan jauzi egin eta leizezulotik ies egiten du korrika batean. Eta lasterka abadoa basamortuko lur lehorretan aurrera. Eta eguzkiaren izpigorriak isatxa ukitzen dion momentu hortan, otxoa emakume bihurtzen da. Atzera begiratu barre egiten du, eta gero, bakarrik eta libre badoa. Bueno, eskarrik asko. Ez kendu orain zerik, berokirik, ze iparraldeko lurraldetara goaz. Eta han, hotz handia egiten du. Iparraldeko lurraldetan dena da zuri, itsaso izoztuak zuri-zuriak, zerua zuria, elurrak dena zuritzen du, baita animaliak ere zuriak dira, hartza zuria, otxoa zuria. Inguru latz haietan gizon bakarti bat bizi zen, ehiztari bat. Eta un baten, abitu zan, eizan eitea, egun osoa eman zuen, eizan baina zuen ezertxora izatu. Eta izkenerako gau egintzenean, iluntasun hartan, ilargi beteari esker, zerbait ikusi zezakeen eta alaxe ba, zerbait geixio luzatzea erabakizun. Baina halako baten, itsasotik sortzen zen arroka baten gailurrean mugimendua iruditu zitzaion. Zerbait somatu zuen, eta orduan bere kaiak hartu, eta hurbildu eintzan. Eta gero atera, eta poliki igo zen. Eta hantxe, ikusi zituen, lau emakuma, lauak dantzan, biluzik. Eta gizonari iruditu zitzaion munduan denik eta ikuskizunik ederrena, eta alaba hurbildu egin zen. Baina zerbaitekin estropozo egin zuen, hartu zuen, eta ze izango eta foka larrua zala. Alaba, beso artean gorde eta abitu zen. Ondo gorde, emakumeei begira jarraitzeko. Eta emakumetako batek zerbait esan zuen. Gizonak ez zion tutik entenditu.
Baina orduan beste emakumeak lurrean zeuden fokalarruak soinean jantzi eta itsasoan murgilduta desagertu ziren. Danak batezik, emakumetako batek bere fokalarrua zalaren bila jarraitzen zuen, eta orduan gizonak, ez dakit zergatik, baina bere ezkutalekutik atera zenean, holaxe esan zion emakumeari. Ezkonduzak ez nerekin. Eta emakumeak esan zion, hoi ezinezkoa zala. Beha, itxasazpikoa zala. Eta orduan, gizonak esan zion, gehatu zekin 7 urte. Eta 8. negua asterakoan, emango dizu zurea da hau, eta orduan zuk erabakiko duzu. Eta emakumeak hasieran duda egin zuen, eta gero aizkenerako amore eman eta berarekin joan zen. Eta alaxe, denbora puskat pasatzanen, ume txiki bat izan zuten, eta umea zoragarria zen, eta Oruk izena jarri zioten, Oruk txikia borobil zen, politxaskoa, eta masoido musitxatzuk ematen zizkion amak. Eta gero, gauero, ora jun aurretik, kantutxo bat abesten zion, eta ipuin bat kontatzen zion. Eta kontatzen zion ipuina beti izaten zen, berak ezagutzen zituen animaliei buruzkoak. Jakina balearenak eta izokinak eta fokarenak. Nola ez? Eta alaxe, egun bat eta beste bat ere eta beste bat, eta pasatu zian 7 urteak, eta 8. negua asterako garaian, emakumeak sentitu zuen, kosta baiken zitzaiola arna sartzea. Eta ibiltzeko ere, etzan gauza. Eta hile erortzen hasi zitzaion. Eta azala lehortzen, ximeltzen, ikusire, ez zuen gehiegi ikusten. Gau hartan hoi bezala umetxoa oiratu zuen, ipuintxoa kontatu zion. Eta gero, gizonari bere azena eskatu zion. Baina gizonak esan zion ez ziola emango. Ematen baldin bazion, umea amari gabe geratuko zala, eta bea emazteri gabe. Eta izugarrizko zalaparta sortu zuten, eta izkenerako gizona iez joan egintzan. Eta zalapartarekin umetxoa esnatu egintzan. Eta dana entzun zuen, eta negarrez hasi zen, umeak aita asko maitezuelako, eta umeak ama asko maitezulako. Eta gero, hola nehar zotinka, baino barruaka negarra egiten denean bezalaxe, holaxe nehar eginez umetxoak berritzerelo hartu zuen. Handi gutxira berriz ere esnatu zen, haize bolada zakarra zebilen. Eta iruditu zitzaion, haizeak bere izena oiukatzen zuela. Zeraten zuen, Oruk, Oruk, Oruk. Hala Oruk, bitan, pentsatu gabe altxatu zen, parka jantzizun gainean, eta abiatu zen itxasorantza. Eta mildegitik, ikusi zuen itxasorrian foka zar bat. Ula bigote luzeak zituna, eta begiak horiak. Eta iruditu zitzaion, berari deitzen ziola. Hala amildegitik abiatu zen itxasorantza. Ondartzara, zerbaitekin estropezu egin eta ia eroi zan. Hartuzun lurreko pardelura ea zertzan eta bere amaren usaina zerion. Ulertuzun bere amaren azala, ura, eta etxera itzuli zen, eta amari eman zion, eta amak umetxo ikusi zuenean, eta amak bere foka larrua zala ikusi zuenean poza jarri zen. Eta soinean jarri zuen foka larrua zala. Eta orduan umetxoak esan zion ama ez izku. Ama. Eta orduan amak begiratu zuen umetxoa maitasun osoz. Eta holaxe bi eskuekin aurpegitxo heldu eta 3 aldiz arnasa eman zion.
Eta gero, heldu zuen besazpian eta itsasora joan ziren. Eta itsasazpian murgildu ziren. Eta igerian egin zuten denbora luzez. Eta biak ere ederki asko arnasten zuten. Eta ederki asko igeri egiten zuten. Eta alaba, igeri eta igeri eta igeri eta igeri eginez, heldu ziren beste foka guztiak bizi ziren lekura. Eta hantxe etorri zen olako batean, bigote luzeak zituena, begi borobilak, eta aitona zala, esan zuen, arro. Eta orduan galdetu zion emakumeari, ea zer moduz joan zitzaion goialdean. Eta emakumeak esan zuen, gizon hon batek dena eman zuela berakatik, baina arain ezin zuela itzuli. Itzultzen baldin bazan gizonak preso hartuko zuela. Beldurtzelako, berak alde egin gote zuen. Orduan aitona galdetu zion eta ze gertatzen da umearekin. Umeak aitarekin itzuli behar du. Oraindik ez da heldu hemen egoteko momentua. Eta ondoren, hirurak besarkatu ziren eta elkarrekin negar egin zuten. Baina gero, Oruk beste 7 egun hantxe geratu zen, itsaspean. Eta 7 egun haietan ederki asko pasatu zuen, eta animalia mordo bat ezagutu zituen. Eta animalien sekretu mordo bat ezagutu zituen, eta oso ondo pasatu zuen. Eta 8. eguna iritsi zenean, amak eta aitonak goiko mundura lagundu zuten. Eta amak 7 egun haietan berreskuratu zuen berriz ere bere osasuna eta bere edertasuna. Eta justu, agurta aurretik esan zion, Oruk, ni beti izango nahi zurekin. Nahikoa duzu, nik ukitutako zerbait zuk ukitzea, eta orduan, indarra izango duzu aurrera egiteko, eta kantuan egiteko, eta kontuak esateko. Hitz horiekin agurtu ziren. Esaten dutenez, Oruk, haunditan, ipuin kontalari eta musikaria bihurtu zen, margolariare bai. Eta esaten dutenez, ia egunero, Orukek bere kaiak hartu, eta hor txeguten omen zen, itsasotik sortzen zen arroka baten ondora, eta foka batekin hizketan egoten omen zen. Ehiztari asko saiatu zen foka hura izatzen, baina inorrek ez zuen lortu. Eta ikusi zutenek, esaten zuten, fokaren begira da. Maitasunez betea zegoela. Bueno, nola ez, ipuin bidaia batean, Greziako Olinpora salto egin beharra dago. Eta handik berreskuratu dugun jainkosa, nahiko jainkosa ez ezaguna da, Bau du izena, eta oso barregarria da. Bauaren itxura oso barregarria da, eta esaten dutenez, emakume asko depresiotik atera omen zuen. Hain justu, Demeter, jainkosa berare bai, gogoratu Demeterrek alaba galdu zuenean, ia erotu beharrean geratu zela. Bueno, historio hau, hementxe hasten da.
Persefone, neskatxa gaztea, atera da, bueltaxka bat ematea, eta zelaiaren erdian loretxo batek erakarrita etzan da. Eta lorearen koroa ukitu duenean, ze gertatuko? Eta zigzag bat egin dela, lurrea erdibitu da, eta lurrazpitik, Hades, ultratumbako jainkoa atera dela, bere zaldi beltzak tiratuta, eta Persefone baitu zuela, eta berriz ere lurrazpian gorde ziren, lurra itxi zen, eta dena den bezala geratu zen. Eta etzen ezertxoren entzuten, baina oraindik ondo entzun genez gero, itxasoko olatuen artetik, hor bai, Persefoneren lamentu hotxak entzun zitezkeen, eta baita arkaitzen arraietatik ere irriste eginez. Baina gero, izugarrizko isiltasuna egintzen. Eta Demeter amalurraren jainkosa, emankortasunaren jainkosa, isiltasuna raro hartaz gabetu zen. Eta hartu zen, Persefone alaba falta zuela. Eta hasi zen bila eta bila, eta zuen aurkitzen. Eta kendu zen buruko diadema, eta zabaldut zituen besoak horrelaxe hegazti baten antzera, eta munduari bira eman zion, behin. Eta eman zion bigarren aldiz eta hirugarren aldiz eta ez zuen alaba aurkitu. Eta orduan, triste baino haserre jarri zen. Eta madarikatu zituen emakumeen sabelak, eta madarikatu zituen gizonen haziak, madarikatu zituen lurrak eta loreak. Eta denbora luzean, etzan bizirik sortu. Eta gero, herri txiki batean abandonatu zen bera. Eta antxe, iturri baten ondoan zeola, guztiz utzita. Ara non ikusten don Baubo bere gana etortzen. Eta esan dizudan bezala, Baubo oso itxura barregarria zuen, ez zeuken buruik, eta bere titiak ziren begiak, eta hankarteko bulbatik hitz egiten zuen. Eta alaxe, bazet horren kantuan eta kontuan. Eta jakina, Demeterrek azkenen, irribarre egin zuen, eta gerturatu zenean, hasi zitzaion kontuan, eta kantuan, eta hasiera baten Demeterrek, esaten dute, horrelaxe, barre pixkat egin zuela, baina izkenerako, uste dut, irri karkailaka hasi zela, eta ezin geldituek, eta horregatik deitzen zioten, Baubo hori, Sabel Barrearen jainkosa, eta hasi da barrez, eta esaten dutenez, Demeter depresiotik atera zuen. Eta nahi badin badizue kontatuko dizuet ze kontu izan zen, nik ez dakitura izan zen, baina esaten dutenez, Koyote diken kontua izan zen, Demeter depresiotik atera zuena. Entzun nahi duzue? Badirudi, Koyote dik, omentzan gizon dotore bat, eta oso guapoa, bromazalea, eta egun baten, lo zegoela, bere penea askatu egin zen, eta erabaki zuen abentura bilagun bertzula. Eta alaxe juntzan, saltoka, eta alako batean, asunen artera erori zen, eta hasi da, ai. Eta Koyotedik esnatu denean, beak pentsatzeko bezala ohitura bazeuken, beti eskuan kartea ematen zuen. Eta orduan konturatu zen, bere penea falta zuela, eta hau da penea hartu zuena, eta hasi zen korrika baten bere penearen bila, hau da penea, nire penea, eta izkenen aurkitu du hortxe.
asunen arten da hartu du bere penea, oi, ama, eta holaxe lastan du, poliki, eta geho jarri zon bere hankartean da hartu zuen lasaitasuna. Eta tira, esaten dute orduz geroztik horrekatixek gizonekoek sufritzen dutala hankarteko azkurea. Nik ez dakit hori egia den ala ez, baina hori da kontatzen dutena, eta hori omen da, Bauboia inkosak Demeterri kontatu ziona. Eta hola xe, Demeterre kontatzen zituen kontuak beti holakoxeak izaten ziren. Hala ba, hasi ziren barre kontu hori zala eta ze gertatuko? Lurra dardar batean hasi zela eta zigzag bat egin zen eta lurra azpitik, iriki zen, lurra erdibitu zen, eta Helio seguzkiari esker, eta Hekate sorginari esker, hantxe ikusi zuten lurrazpian Persefone, eta askatu zuten, eta handik aurrera, badakizue, ederki asko elkarrekin bizi ziren. Begirenago begire, goiko kaminu barrire, noiz etorriko etedan neure maitia herrire. Emakumeak zerbait egin zuen aitaren onespenik gabe. Dagoeneko inorrek ez dakit ze gertatu zen. Baina gauzea da, aitak hiletatik hartu eta arrastaka amildegiraino eraman zuela eta han itsasora bota zuen. Itsasazpian, arrainek haragia jantzioten eta begiak errotik atera zizkioten. Eta emakume eskeleto, bihurtu zen. Hantxe itsasazpian, aurrera eta atzera eta aurrera ibiltzen zen korronten mende. Baten, arrantzale bat, inguru hartara heldu zen, bere bizilekutik nahikotxo urrunduta, eta berak etzekien, han inguruko arrantzaleak ez zirela joaten kala hartara arrantzan egitera. Esaten zutelako kalaura sorginduta zeola. Berak etzekienez, kainabera prepatu zuen, aria prepatu zuen, eta amua uretan sartu zenean, ze gertatuko? Emakume eskeletoaren bularreko saietxen artean katiatuta geratu zala. Eta orduan gizonak pentsatu zuen, arraina hundi bat arrantzatu zuela eta pozpozik jarri zan. Eta hasi zan pentsatzen zenbat diru irabar zezakeen arraina hundiari esker, eta zenbat gastatuko zuen arraina hundiari esker, eta pentsatu, oharturetzenei itsasoa zakartzen hasia zela. Eta txalupa kulunkatu egiten zela. Itsasazpian, emakume eskeletoa borrongatze bilen, arietik askatzeko. Baina zenbat eta gehiago borrokatu, orduan eta gehiago nas pilatzen zen eta korapilatzen zen ariarekin. Arrantzaleak heldu zion fuerte. Kainaberari tira egiteko. Eta orduan, ez zuen ikusi, olatuen artetik emakume eskeletuaren kaskezurra agertzen. Ez zituen ikusi,
marfilezko hortzen artean krustazioak itxetxita, ez da buruko koralak ere. Arrantzaleak begiak zabaldu zituenerako, emakume eskeletoa agerian zen aurrean, horaxe, zuti bezala. Eta orduan gizonak, eman zuen sustoat, eta bai, joan zitzaion. Begiak buruaren atzeraino eta bihotza belaunetaraino erori zitzaion, belarriak gorri jarratzitzaizkion. Eta berriz ere, jo egin zuen, hartu zuen arrauna eta hasi zen kolpeka. Eta zaz, eta pun, eta pun. Eta gizajoa, etzan konturatzen, emakumea, haritik zintzilik zegoela, alaba, kainabere hartu, eta atzea botaztoan. Eta emakumea bere bizkarratzean geratu zen holaxe, ematen zuen gizona harrapatu nahi zula gaineaz. Arrantzaleak arraunak hartu, eta eragin urrertzera iritsi esmoz. Atzera begiratu, eta han atzean ikusi zuenean, gizajok hartu zuen sustoa. Eragiten zuen alde batea eta bestea, eta izkenerako heldu zen urertzera. Salto handi bat eman, jakina, kainabera hartu zuen, eta antxe abiatu zen, korrika batean, aitzen artean, korrika batean, ondarretatik, eta izkenerako heldu zen etxolara. Eta etzanda geratu zen, ilunpetan, eta negartzotinka zegoen. Ze beldur asko pasatu zuen, gizajok. Eta orduan, sosekatu zenean, bere bihotzare lasaitu zitzaionean, orduan, kandelatxo bat piztu zuen. Eta orduan izan zen, eskeletoa ikusi zuenean, bazter batean, txokoan kuskurtuta. Eta gizonari ez dakiz ze pasatu zitzaion, baina bihotza errukiz bete zitzaion. Agian, kandelaren argiak leundu zuelako, irudia leundu zuelako, edo gizon bakartia zelako. Gauzea da, holaxe, eskuak luzatu, eta aria askatzen joan zitzaiola poliki. Eta gero zur guztiak txukun jarri zituen. Oinetatik hasi zen. Eta holaxe, denak gorputz osoa osatu zuen arte. Eta gero, manta batez estali zuen. Kainabera eta aria gorde zituen. Sua piztu zuen, berotan sartzeko. Eta tarteka, emakumeari begiratzen zion, eta emakumeak, etzun txintik esaten etzan ausartzen, bazpare, igual botatzen zuen berriz ere haitzetara, edo itxasora. Alaba isil-isilik zegoen. Gizonari logurea sartu zitzaion, eta emakumearen ondoan etzan zen, manta azpian, eta berehala lo geratu zen. Eta amets triste bat izan zuen, ze malko batek ihes egin zion. Eta emakumeak, malko bakarti eta dizdiratxura ikusi zuenean, izugarrizko egarria sartu zitzaion. Orduan bere ahoa, gizonaren aurpegira hurbildu zuen. Hola, ezur kraskateko eta guzti. Eta malko bakarti ura erreka bat balitz bezala edan zuen. Urtetako egarria setu zuen arte. Eta gero zutitu eintzen. Eta eskua gizonaren bularrean sartu, eta bihotza atera zion. Eta bihotzarekin jolasean hasi zen. Eta gero, kantuan hasi zen. Aragia, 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 aragia. Eta kantuan. Zenbat gehiago kantuan egin, orduan eta gehiago, haragiz betetzen zitzaion, gorputza. Kantuan jarraitu zuen, eta kantuan eskatu zituen izter sendoak, eta pelbis handia, beso luzeak, ere bai. Bular handik eta mardulek.
Eta emakume batek hankartean behar duen guztia. Eta amaitu zuenean, eskatu zuen gizonaren erropa desagertzea. Eta gero bere ondoan etzan zen. Eta bihotza itzuli zion. Eta alaxe esnatu ziren, hurrengo egunean, bata bestearen ondoan besarkatuta, gau oso-osoa, korapilatuta pasa ondorenen. Baina jakina, orain gontan, era on batean.